Ipar Euskal Herriko 51.000 ikaslerentzat oporosteko lehen eskola eguna izan da gaurkoa. Nafarroako Unibertsitate Publikoko 8.400 ikaslek ere gaur ekin diote ikasturte berriari eta Katxalin Elizalde kolegioko ikasleentzat berezia izan da estreinatu berri dutelako. Zehazkaren 5. kolegio berria da eta 11 eta 15 urte bitarteko 82 ikaslek hasi dituzte bertan ikasketak gaur. Ikasturtean zehar izango diren erreforma berrietarako adi egon beharko dute askok ere aurten. Lehen aldaketa jakina daia da eta basoko azterketa datak berriz ekainera atzeratuko dituzte. Egun, gero eta ikasle gehiagok egiten dute euskaraz ikasteko hautua, baina hala ere ez dira erdira iristen. Askok eredu eleanitzeko eskoletan ikasten dute eta institutuan frantsesera pasatzen dira, zehazki 43 dira haur hezkuntzan euskaraz hasten direnak. Arratsaldeon, ikasturte hasiera bete-betean euskara ikasteko AEKako matrikula epeak ere gaur ireki dituzte. Agerraldia egin dute datorren ikasturteko matrikulazio kanpainaren berri emateko. Izan ere, AEKako euskaltegi guztietan matrikulazioa zabalik dago. Euskara ikasteko garaia berriz hemen dugu. Euskara maila hobetzeko, euskara erabiltzen jarraitzeko. Aipatu bezala, 100 euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoan. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen txokoraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Politikarloan ere ikasturteari hasiera eman zaioia da. Konbentzio konstituzional bat eskatu zuen joan den astean Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Gaur Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batean adierazi du proposamen hori Espainiako gorte nagusietan plantea litekeela. Nik uste dut, bidezkoena izango litzatekeela diputatuen kongresuan edo senatuan bertan posible balitz, baina diputatuen kongresuan ematen du izan beharko litzatekeela tokia zeinetatik ekimen bat irten beharko litzatekeen, atera beharko zuen diputatuen kongresuak Espainiako gobernuak dei dezala. Olako konbentzio konstituzional batetan parte hartze nortzuk izan beharko liratekeen. Elikadura prezioen igoera orokorraren barruan, oliba olio birjinarekin gertatzen ari dena nabarmentzekoa da. Prezioek gorantzko joerari eutsi diote. Hego Euskal Herrian litroa 10 eurora iritsi da dagoeneko. Duela urtebete gutxi pentsaezina zena. Ildo horretan, kontsumitzaileak beste landare koipe batzuei begiratzen hasten diren bitartean, nekazarien erakundek deitoratu egin dute igoera horrek ekoizleengan eraginik ez izatea eta bai ordea balio katearen beste kate begi batzuetan. Abuztuan 2.483 langabe gehiago izan dira Euskadin eta guztira 108.648 pertsona daude lan bila. 2,34 gehiago. Duela urtebeteko datuekin alderatuta, 5.100 langabe gutxiago daude, 4,48 gutxiago eta 2008tik erregistratutako langabe kopuru txikieneko abuztua da. Kontratazioei dagokionez, hilabete honetan berriro nabarmendu dituzte kontratu mugagabeak guztien 22,53 izan baitira. Agurpegik nabarmendu du abuztuan enpleguak ohiko portaera izan duela urten ere. Beraz, abuztu hau hilabete txarra izan da abuztu guztiak bezala. Baina lehen seiekoko datu bikainei esker urteko bilakaeran eragina txikiagoa izan da. Oinarria sendoagoa da urtea amaitu arte, espero den susperraldiko enplegurako pertsonak berreskuratzen jarraitu behar baitugu, batez ere gazteak, emakumeak, 50 urtetik gorakoak eta langabezian denbora luze daramatenak.
Jakina da iraiaren 9 eta 10 Espainiako txirrindularitza buelta igaroko dela Euskal Herritik. Hori dela eta gure eskuk eta Nafarroa berriz altza elkarteek deia egin dute Frantziako turrean, egin zen bezala berriz ere errepideak ikurrinez eta Nafarroako banderez betetzeko. 7 lurraldeko herri gisa, 7 lurraldeko herria gara, gure artean ez dugu mugarik nahi, eta gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi dugu. Batzuentzat muga dena, guk egunerokoan zabalik eduki nahi dugu. Gure herritik libre mugitzeko. Gure artean ez baitugu mugarik nahi. Euskal Herriak erabaki erraten dugu orain ere. Guk erabaki nahi ditugulako, bai bi estatuekiko, bai gure arteko harremanak. Herritarron esku dago aldarri hauek kalera teitzea eta gure arteko adostasunak jostea. Aldarri hauek tresna bihurtzeko eta tresna horien bidez erabakiak gauzatzeko. Denboralea erasoten ari da Euskal Herrian eta euri jasengatik eta marea biziengatik zenbait arazo sortzen ari dira. Euri jasa historikoak izan dira asteburuan Iruñean penintsula zeharkatu duen tanta hotzarengatik. 150 litro bota zuen metro kuadroko hiriburuan, Lizarraldean eta Pirinioetan azken 3 hilabeteetan baino ur gehiago erregistratu zen. Euri jasa handiok, putzuak, sukatzeak eta zirkulazio arazoak eragin zituzten 50 herri baino gehiagotan. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu horia ezarri du astelehen honetan tenperatura altuengatik eta asteazkenetik ostegunerako gauerdira arte egongo da indarrean. Horrez gain, gaur gauerdiraino abisu horia aktibatuko da prezipitazio arriskuagatik. Eta kulturan festivaleko 15. edizioak Gasteizera hurbilduko ditu telebistako telesail askotako protagonistak. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. Gaur, iraiak 4 Ipar Euskal Herriko 51.000 ikaslerentzat oporosteko lehen eskola eguna izan da. Nafarroako Unibertsitate Publikoko 8.400 ikaslek ere gaurrekin diote ikasturte berriari. Ostiralean izan zituzten ongietorri jardunaldiak eta gaur hasi dira ikasturteko eskolak.
Bilbon aldiz AEKak agerraldia egin du 2023-2024 matrikulazio kanpainaren berri emateko eta bertan izan da Jara Durreta lankidea. Matrikulazioa zabalik da AEKako euskaltegietan. 2023-2024 ikasturteko aurkezpena egin dute Bilboko Euskaltzaindiaren egoitzan eta bertan aurtengo kanpainaren aurkezpenaren leloaren berri eman dute. Euskara hurbil, zu urrun heltzeko. Egun euskaltegien lana ezinbestekoa dela nabarmendu dute, milaka herritar hurbiltzen baitira euskara ikastera zein euskara praktikatzera. Euskal Herri osoan 100 euskaltegi baino gehiago daude, 500 irakasle baino gehiago ditu AEKak eta 12.000 ikasle baino gehiago. Gainera egindako aurkezpenean nabarmendu dute euskal erakundeek dirulaguntzak ematen dituztela. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan B2-irainoko prozesua doainik da eta gainera 30 urte baino gutxiago duten gazteek ze bata baita euskaraz ikas dezakete ere, doainik. Eta aurten berrikuntza berri bat dago, 16 eta 18 urte bitarteko nerabeek, ze bata baita doainik ikasteko aukera izango baitute dirulaguntzei esker. Izan ere, AEKako euskaltegi guztietan matrikulazioa zabalik dago. Euskara ikasteko garaia berriz hemen dugu. Euskara maila hobetzeko, euskara erabiltzen jarraitzeko. Aipatu bezala, 100 euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoan. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen txokoraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Hamasei 18 urtekoentzat, C1 maila prestatzeko dirulaguntza berria zabaldu da. Bestalde, Nafarroan aurten laguntzak zertxobait emendatu dira, eta iparraldean ere euskara ikasteko diru partida ere bada. Irakaskuntzarekin jarraikia, Txeuk eta Lakuako gobernuak presoek bertako unibertsitatean ikasteko aukera sinatuko dute. Ia, zirakizuten matrikula egiteko aukera, 2003tik itxita izan baita eta hitzarmen honek normalizazioa ekar lezake. Durante décadas. Estas cosas las niego de raíz. Politika arlora salto, konstituzioaren beste interpretazio bat adostu dadin, nahi du Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zehazki, konbentzio konstituzional bat eskatu du, erabakitzeko, gaitasunean sakontzeko. Nik uste dut bidezkoena izango litzatekeela diputatuen kongresuan edo senatuan bertan posible balitz, baina diputatuen kongresuan ematen du izan beharko litzatekeela tokia zeinetatik ekimen bat irten beharko litzateken, atera beharko zuen diputatuen kongresuak Espainiako gobernuak dei dezala. Olako konbentzio konstituzional batetan parte hartze nortzuk izan beharko lirateken.
Uda hasieran Frantziako turrak Euskal Herria igaro zueneko Euskal Nortasunaren erakustaldiak parekoa izango du Espainiako bueltan. Irailaren 9 eta 10 Nafarroako lurraldean sartuko da txirrindularitza proba hori eta errepideak Ikurrinez eta Nafarroako banderez beteko dira kirolariak errespetatuz agurtzen dituzten bitartean Euskal Nortasuna arro zabaltzeko. Aurten, Euskal Herrikoak ez diren bi frogek zeharkatu eta zeharkatuko dituzte gure lurrak. Uztailean Frantziako turra Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Lapurdin eta Zuberoan izan genuen. Eta irailean Espainiako buelta, Zuberoa eta Nafarroatik igaroko da. Batzuentzat muga dena, guk egunerokoan zabalik eduki nahi dugu. Gure herritik libre mugitzeko. Gure artean ez baitugu mugarik nahi. Euskal Herriak erabaki erraten dugu orain ere. Guk erabaki nahi ditugulako, bai bi estatuekiko, bai gure arteko harremanak. Herritarron esku dago aldarri hauek kalera ateitzea eta gure arteko adostasunak jostea. Aldarri hauek tresna bihurtzeko eta tresna horien bidez erabakiak gauzatzeko. 7 lurraldeko herri gisa, 7 lurraldeko herria gara, gure artean ez dugu mugarik nahi eta gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi dugu. Bestalde, Grasi Etxebere agurtu dute Ortzaizen. Jende andana bildu zen bertan pasa den ostiralean. Gero eta gutxiago gelditzen da Hondarribiko alarde egunerako. Hilaren 8 izango da asteon, hautsak harrotu ditu guztion alardea taldeak egindako salaketak. Azaldu dutenez, Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak konpainiako kidei eskatu die, erantzukizun adierazpen bat izenpetzeko adieraziz Andreak soilik kantinera gisara nahi dituztela desfilean. Testuinguru horretan, Hondarribiko alkateak bere iritzia eman du eta dio alardean emakumeen eta gizonen parte hartzea bermatzeko lan egingo duela. Irailaren 8 ostiralean ohiko Hondarribiko alardea izango da. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Txiki sortu zen konpainia hura etengabe handitu da urtez urte. Iaz 1000 lagun inguruk hartu zuten parte alarde parekidean, baina bestela ere asko izan ziren gora jaizkibel oihukatu eta txalo harten hartu zituztenak. Oraindik baina lanean jarraitzen dute alarde parekide bakarra eta publikoa lortu arte. Herrian ordea bada talde bat emakumeak alarden kantinera gisa soilik nahi dituztenak. Eta horra Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak iragan astean alarde parekidearen aurkako agiri bat sinarazi zien bere konpainiako kideei, gainontzean kanporatu egingo dituzela ohartarazita. Guztion alarde elkartetik erabat gaitzetsi zuten agiri hori eta udalari esku hartzeko eskatu zioten. Udalak jeltzalen esku zegoenak orain arteko alardeetan entzungor egin du, baina aldaketa adierazgarri bat izan da agintetzan. Urteetan EAJ indarran egon ostean Abotxanitz plataforma dago orain, eta dagoeneko aldaketa nabari da. Izan ere Igorren Paran alkateak esan du alardean Andreak eta gizonak ateratzeko lan egingo duela. Nabarmendu du alardea hondarribiar guztien ondare inmateriala dela. Eta alarde parekidearen aurkako agiriari helduta, alkatak argi eta garbi esan izan du udaletxeko eta bere bulegoko ateak irekita daudela, eta idatziak eragiten duen edonor babestuko duela ez baitu inolako purgarik onartu nahi.
Dagoeneko Jaizkibel konpainia entxeguekin hasi da ostiralean dena aurreikusi moduan joan dadin. Aurten gainera beste aldaketa bat izango da. Noera Ferreirak hartuko baitu Oian Etxebarrietaren lekukoa, Jaizkibel konpainiako kapitain berria izateko. Orlak Thompson eta Oskar Zebria Albaulako ontzigintzako nazioarteko eskolan graduatu dira eta bertan 3 urte egon dira trebatzen. Guztira, 14 ikasle graduatu dira Albaolan ikastetxeak 2017an ateak ireki zituenetik. 2 graduatu horiek pozik eta eskertuta jaso dute diploma. And she stepped away from me. I wish she didn't say. Bueno, hori esan digu Donald honek, ez? Behar da Irlandako itsasondarearen aditu handi bat, oso ondo ikertu ditu Irlandako itsasontzi tradizionalak, baina esan digunez danak Euskal Herrian bezala, gertatu zen bezala, han ere, eta leku gehienetan bezala, hori dana galbidean dago, eta gaur egun gelditzen dian azkena dia 2 familia, baina oso zarra dianak, lanbidea ustear daudenak, eta asko poztu da gure Orla gazteak, lekuko hartu duelako, eta horrek agian pizgarri gizan lagundu dezake Ipar Irlandan, baita ere, beraien ondareari eusteko, ezta? Manifestazioekin jarraiki Iruñean kontzentrazioa egin dute Korreoseko garbitzaileak duten egoera salatzeko. Iazko abenduaren 15ean Korreoseko garbiketa zerbitzua Limpiezas J. Korroba enpresak hartu zuen eta ordutik irregulartasunak besterik ez dituztela salatu dute garbiketako langileek. Berriz ere kontzentrazioa Sarasate pasealekuan. Limpiezas J. Cordoba enpresako langileak dira. Korreosek Nafarroan dituen bulegoak garbitzeko zerbitzuaren esleipedunaren enpresapean garbiketa zerbitzuan aritzen diren garbitzaileak. Izan ere, greba mugagabean hasi ziren agorriaren 28an. Nominen ordainketa atzeratzeagatik protesta egiteko. 50 langileak uztailan hasi ziren elkarretaratzeak egiten Iruñeko Korreosen egoitza nagusiaren aintzinean. Soldatak berehala ordaintzea eskatzeko eta gainera agorriaren ondarrean greba mugagabean hasi ziren. Horretaz gain, langileek salatzen dute Limpiezas J. Cordoba enpresak garbiketaren kudeaketa hasi zuenetik irregulartasuna unitz izan duela. Sí, en principio que nos paguen todo lo que nos deben. Pero nosotros lo que queremos es que Correos les rescinda el contrato por todas las irregularidades que durante estos días ya os hemos ido comentando. Langileek ez dute udako aparteko ordainsaria jaso. Ez joan den uztaileko soldata, ez da agorrileko nomina ere. Horri maiatzetik izandako atzerapenak gehitu behar zaizkio eta soldataren ordainketan izandako akatsak. Momentuz beraz, garbitzaileak borrokan, Nafarroan. Eta Nafarroatik mugitu gabe euri jasa historikoak izan dira asteburuan Iruñean penintsula zeharkatu duen tanta hotzarengatik. 150 litro bota zuen metro kuadroko hiriburuan, Lizarraldean eta Pirinioetan azken 3 hilabetetan baino ur gehiago erregistratu zen. Hortzira larratxetik larun batera bitartean, euriteek irudi ikusgarriak utzi zituzten Nafarroan. Tximistak eta euri jasabortitzak protagonista izan ziren ia lurralde osoan. Hainbat estazio meteorologikotan datu historikoak bildu ziren. Hala nola, Iruñekoan, non metro karratuko 150 litro pilatu baitziren 24 ordu gutixiagoan.
Lizarraldean eta Pirineoetan ere ur kopuru handiak erregistratu ziren. 100 litro karratuko baino gehiago izan ziren. Bi paraje horietan azken 3 hilabetetan baino euri gehiago egin zuen. Eta zehazki Iruñean, iraia osoan batez beste izan den uraren hirukoitza bota zuen. Euri jasek hainbat gorabehera eragin zituzten Nafarroako 50 herri baino gehiagotan. Batez ere, galtzadaren urtegiekin eta ur xukatzearekin lotuta. Hortziralean, 8 aldera hasi ziren neuri erauntziak erregistro historikoa gainditu zituzten, ez bakarrik pilatutako prezipitazioarengatik, baita deskargatutako tximistengatik ere. Gauerdira arte 20.000 tximista inguru erregistratu ziren, eta horrek eguneroko jarduera elektrikoaren errekor berria ekarri zuen foru komunitatean. Zehazki, Estatuko Meteorologiaren Agentziak bere sare sozialetan jakin zuenez, 3.400 hodei deskargatu ziren lurrean eta 16.800 hodeitik hodeira. Hemendik aintzin, ibaien emarietara adi izan beharko gara, hala nola Tuterako Ebron paratuko dugu soa. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Gatiburen EH distopikala bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte. Labeldun marihuani araban, iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango, da Pedro, Islandian San Fermin, Iruñan Porre de mi, distopical, Euskal Herri tropical, ongi etorri paradisura, distopical, Euskal Herri tropical, merengue eta salsa gorputzarentzat. Surfistako Oñatiko plazan, Maria gora, Maria bera, ez